Ariketanetan berriz eskatzen digute zirkuito sekuentzial honen analisia egitea. Sekuentziala erlojua CLK hiru flip-flopeta konektatuta dagolako. Egoera bitxia hiru flip-flopak ezberdinak direla. Hau jotaka, hau D eta hau T, baina honek ez dauka eragina handirik gure prozesu mekanikoan. Ikusiko duzu egia taula egiterakoan, ez dauka batere eraginik. Hemen, preset eta kliak bi sarrera asinkronoak guztiak batera daude, beraz hauek ere ez daukate eraginik honel analizian. Eta beste gauza bitxia eta garrantzitsua, pixkat galdera trampa bat bezala, hause daukagu irteera hau, Q2 irteera, ez da flip-flop honen irteera Q, baizik eta alderaztuta Q2, erakusten diogu hemen erabiltzaileari. Hau nahiko galdera trampa handia da. Zeren guk diseinatzerakoan bagabiltza flip-flopen egoera guztiak hartzen. Q hau eta Q hau. Beraz, hau ez da Q2 guretzat gure analizian. Beraz, nahiz eta jakin hau horrelaxe dagoela, nik ariketa hau analizatu behar dut beti bezala. Eta hasieran suposatu behar dut Q2 hau honen irtera dela. Suposatu behar dut Q2 hau dela. Eta gero, ariketa bukatu danean, egoera diagrama daukadanean, orduen alderaztu behar dut hau ikusteko ze egoeratan bihurtzen den. Ados, galdera trampa, pixkate pentsatzekoa, eta egin behar dudana da, Q2 suposatu hau dela, dena diseinatu, eta azkenian ja emaitza dudanean alderaztu. Ados, beraz, beti bezala, prozesua flip-flopen sarreren adierazpenak ateratzea. Venga, hasi gaitezen. Honi, bueno, Q0 esango diot honi. Ados, orduen J0 eta K0, J eta K beharrean, J0, K0, hau zer izango zen, hau bat eta hau bi. Horrexe jarriko ditut. A, B, C beharrean, horrexe izendatuko ditut. J0, K0 zer dira? J0 dago zuzenean Q2 marra. Q2 marra. Eta K0 dago konektatuta Q2ra. Q2. Orain, D bat. D bat flip-flop honen sarrera. Ez berdina da, baina ikustazu, hau da, zuzenean Q0. Q0. Eta azkenik T2. Azkeneko flip-flop bat T da, eta zenbakia bi, eta T2 da zuzenean Q bat. Q bat, listo. Baditu eginda, hau, urrengo urrez egin barko duguna da, egia taulan sartzea. Orduen, hemen sarrerarik ez daukagunez, hiru egoera ditugu, beraz sarrerak izan behar dira, hiru flip-flopak, Q2, Q bat, da Q0. Jakinda hau hemengoa dela, suposatu behar dut ariketa hause dela, eta gero emango diot buelta. Venga, eta irteerak zeintzu dira flip-flopen sarrerak. Izan behar direla, Q2 da D, flip-flopa, beraz, D2. Q bat da D, beraz, D bat, eta Z0 da JK, J0, K0 flip-flopa. Nire marratxoak hau txukunago egiteko. Eta flip-flopak ere ez berdindu behar ditut horrelaxe. Eta horrelaxe. T, D eta JK. Eta jarri sartu ditzagun adierazpen hauek hemen. Ia, T. T2 da Q bat. Q bat, beraz, 0. 0, bat, bat, 0. 0, bat, bat. D bat. D da Q0. Orduen, 0, bat, 0, bat, 0, bat, 0, bat. Oso erraxak. J0 da Q2 marra. Q2 marra. Beraz, bat, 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 eta hauek 0. 0, 0, 0, 0. Eta K0 da Q2, alderantziz. K0 da Q2, dala 0, 0, 0, Q2, eta bat hemen. Bat, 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 eta bat. Listo. Baditugu, oraingo egoera, horrela baldin badaukat, egoera horiek jarri behar dituzten nire sarrerak horrela, beraz, erlojua hilegatzen denean, gorakako momentuan, zer izan behar dugu, ze egoerak izan behar ditu, horrentxe bete behar dut, geroko egoerak, sarreren arabera, horrentxe bete behar dut, ia. Q2, T2 arabera. Orduan, 0 baldin banago, eta 0, jarriko ditute flip-flopen hauen, flip-flop guzti hauen egitaulak. Ia 0 denean, hau ez da alderatzen. Eta bat denean, hau alderatzen da. D flip-flopa, oraindik erraxago, 0 eta bat sarrerak, irteera jartzen du 0ak 0an, eta bata bat, eta jota, epa.
JK bizarrera ditu, eta egiten duena da hoxe, 0, ez du aldatzen, 0 bat, 0ra jartzen du, bat, 0 batera, eta bat alderaztu egiten du. Orduan hau kontuan izan da, 0 egon da, 0 baldin badago nire sarrera, 0 hori ez dut aldatzen. 0 hori, 0 honekin ez dut aldatzen. 0 hau, bat honekin alderazten dut batera. 0 hori, bat honekin batera, alderazten dut. Zer gehiago, bi hauek ez dira aldatzen. Bat eta bat ez dira aldatzen. Eta azkeneko bi hauek alderazten dira 0 eta 0ra. Listo! Debi oso horreza da, zeren flip-flopa jartzen du irteran sarreran duena, beraz, 0 bat, 0 bat, 0 bat, dena bat. 0 bat, 0 bat, 0 bat, 0 bat. Eta J0. Eta nahiko erraxa ere bai, begiratzen bat 0 egiten duena da, batera jarri. Eta denak batera jarri behar ditut, sarrera axola gabe nola dagoen, eta hauek jartzen dute 0ra. Sarrera axola gabe nola dagoen. 0, 0, 0, 0. Listo, egia taula egin dugu. Hau izango zen, lehen urratxa, hau bigarrena, hemen hirugarrena, hemen sarrerarik eta irterak ez ditugu, eta horren geratzen zaigu, azkeneko urratxa, egoera diagrama egitea. Hemen, hiru flip-flop ditugunez, 8 egoera, dena jarri behar ditutia. 0, 0, 0. Eta bolotxoa onditxo egin behar dut. Bai. Bai. Ondutxo egin behar dut, haundi hau. 0, 0, 0. 0, 0, bat. 0, bat, 0. 0, bat, bat. Gero ikusko duzu zergatik nabilen haundiago egiten. Bat, 0, bat. Bat, bat, bat. Eta bat, bat, 0. Eta bat, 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 zazpia. Hemen txedo denak. Eta ja, zer sekuentzia egiten du, ja. 0, 0, 0-tik. Esaten digula 0, 0, hasten dela baina... Itxe, horrein jarraitu dezagun. 0, 0-tik pasaten da 0, 0, bat. Ja, 0, 0 batetik pasaten da 0, bat, bat. Hemendik, ontza. 0 bat batetik, zazpira. Hemendik, ontza. Bat batetik, 0 bat 0. Hemendik, ontza. 0 bat 0-tik, 0 bat 0-tik, bat 0 bat. Bat 0 bat. Bostetik, bost bat 0 bat, bat bat 0. Bat bat 0-tik, 0 0-ra. Bat bat 0-tik, 0 0-ra. Guztietatik pasatzen da ez, hemendik ez. Bat 0 0 bertan geratzen da. Bat 0 0 bertan geratzen da. Eta bestinekotik pasatzen da. Sekuentzia hau egingo zuen. Sekuentzia hau egingo zuen erabiltzaileari hau erakusten badiogu. Baina erabiltzaileari zer gabiltzak erakusten. 0, 0, 0 denean egoera erabiltzaileari gabiltza erakusten. Itxoen etxukun hau. 0, 0, 0 denean egoera erabiltzaileari gabiltza erakusten. 0, 0, bat. Bat. 0, 0, bat. Hau da. 0, 0, 0 egoera da erabiltzailearentzat 0, 0, bat. 0, 0 bat da 0, 0, 0. Hauxe da erabiltzailearentzat lehendabiziko egoera. Hau 0 bat 0 da 0 bat bat. Hau 0 bat 0. Hau izango zen bat bat 0. Hau bat bat bat. Bat 0 0 eta bat 0 bat. Hauexek dira erabiltzaileak ikusten dituenak. Beraz, hemendik hasten bada, pues beste sekuentzia jarraitu behar du eta ez urdina daukaguna. Ados, nik hori uste dut hori garrantzitsua dela, arraro egingo zaizue ulertzeko eta bar, baina hauxe izango zen benetazko sekuentzia erabiltzaileari irtera, sistema guztiaren irtera, hau baldin bada, eta ez hau. Hau izango zen hau ditu beharko zuten Q marra edo, Q marra, Q bat eta Q0. Hauxe izango zen, gorriak. Barkatu, egin ditut hau te Q izan ez, ordene alderantziz jarri ditut. Venga, hau zeratzera. Alderantztu dut Q0, eta izan beharko ziren besteak. Hau zitzaia zuzentzen, berriz errepikatu gabe. Hortxe, venga. Orduan, egoera da. Hau horrexe, gorria hartuko dut berriz. Orduan, bat 0, 0 da hau. Hau da bat 0, bat. Hau da bat. Bat 0. Bat, bat, bat. 0, 0, 0. Hau da egoera hau. 0, 0, bat. 0, bat, 0. Eta 0, bat, bat. Hau esek izango ziren. Orduan, hemendik hasten da eta bertan geratuko zen. Orduen,
arazoa daukau. 000tik hasten bagia, beti erakutsi behar diogu 000 erabiltzaileari. Orduen, suposatu behar dugu hasten garela 000 honetan, eta hasten garela hemen, bale? 000 gure flip-flopak 000 daudela. Bat 0. Eta orain eskatzen digute denbora diagrama ere ateratzea. Beraz, egin dezagun hori. Nik ariketa hau egiterakoan enez kontuatu horrekin, gezki egin dut, eta orduen ia dora geratuko zen. Mintxe, ez du molestatzen da, ez, ondo. Venga, guazen. Venga, suposatu dezagun, hasten garela 000, ez? 0, markatu. Eta irterak direla Q. Erabiltzailere, bega hori mantenduko dut. Q0, Q1, eta Q2 marra. Hau izango zala. Q2 marra, suposatu ezagun hau dela, zeren Q2 hau da, eta Q2 marra ditu dezagun honi. Hau Q2 izango zen, eta hau Q2 marra. Eta hasten garela 0, 0, 0. Bila. Gorakako momentutan aldatzen dira, beraz, hemen aldatuko zen, gorakako momentu dietan. Orentzaino 0, orentzaino 0, orentzaino 0. Suposatuta, direla 0 hemen. Hemen eta hemen, eta erabiltzaileari erakusten digula 0. Ez barkatu, bat, 0, 0. Izango zela, hau, bat 0, 0-tik, barkatu, bat 0, 0-tik izango zela, gaizkin abil, hauxe bat. Hasierako egoera esaten digute hau dela, bat 0, 0. Ordu nola doa, bat 0, 0-tik doa, bat 0 batera. Bat, 0 batera. Pixka liatu naiz, ariketa honekin, baina eske pentsatzeko da. Bat 0 batetik doa, bat. Bat, hau batera, eta hau batera mantendu. Bat. Bat batetik, 0 bat. 0, 0 bat. 0 bat batetik, bat 0ra. Bat, 0. Bat 0-tik, 0, 0 bat. 0, 0 bat. 0, 0 bat. 0 batetik, 0 bat 0. 0 bat 0. 0 bat 0. Eta hemendik berriz bat 0, 0ra. Izango zela hasierakoa. Bat 0, 0. Hau izango zen sekuentzia osoa, eta hau berriz hasiko zuen eta jarraituko zuen. Bale, pixkate nahastu naiz, baina ez dakit, zuek hartzazu zuen denbora hau pensatzeko eta ulertzeko. Ados, nik diseinatu dut zirkuitoa Q honentzat, eta gero eman diogu buelta Q2-ri, hasieran honik eman diote nahi gabe, Q2 izan, eta orduan jarraitu dugu sekuentzia hemendik hasita. Bale, suposatu ezagun ariketan esatzen digutela hemendik hasten dela bat 0-0-tik, zeren hasten bagia 0-0-tik, bertan geratu berzaigu, dena 0 izango zen. Ados, bakatzauzea katsa horrengatik, baina nik uste dute ulertuko duzela, aurrera.